Ni ez nahi Xavier Montoya diskoan. Bai. Harry One, berako lagun bat, portadan. Inigo, Taldekide bat. talekide bat, Eta bai. orduan, uan, ni ez nahi Xavier Montoya, claro, oikoa duk, artisten artean, ez, ba, norbera, bere diskotako portadan, azaltzea, ez, bere aurpegiz, ez, Ez, baina nolabete. inigo ni baino askoz gazteagoa zan eta askoz guapoago, eta orduan zertarako jarri Eta nere orduan, bai, tipo itxusizar bat hor, gazte eder bat, oso parregarria uan jarri ikustea. beharrean bestu zentzurik. Xavier Montoya, ni ez naiz Xavier Montoya. Bai. Eta saltzuan Xavier Montoya etzen persona bat. Noski. Ez? Ordun oso gauza bitxia zen. Eta Bai. oraingoan egin duk Montoyaren mundu miresgarria. Bai. Eta eu azaltzeaiz. Baina ironikoa da, Ze jende, bueno, hemen Euskaldunek, nik uste dut, badaukagula arazo bat ironiarekin. Atzkotan ez dakigu zer den ironiko eta zer ez. Eta nik bazpare ohartarazten dut jende guztia, entzuleak ohartarazten nahi ditut, jakin dezatela hau guztiz Irónico ironikoa dela. Adela. Eta Alegia, ez dugula uste nere mundua inolaz miresgarria ere denik. mindizgarria denik. Montoyaren mundu miresgarria eta eure aurpegiaren aurrean zegoke, bueno, mapa mundi bat, Ez bola, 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 bola bai, mundu bat. mundu bat, ez? Eta diskontan bildu dituk 10 kantu. Amarkantu, bai. 10 kantu. Eta hautatu duk estetika, bueno, ia esango nikek, Esan lasai. nik elkarrekin egin genian kantaldi hartan erabiltzen nianaren tankerako bat, oso lasaia, oso barea, oso ez dik zer ikusirik eure punki zera horrekin, Beste beste muturrean muturrean dago nik dago. uste. Bueno, ez da egia. Ez da egia. Ondo pentsatutan, bentsat niretzako pankea ez da inoiz izan musika bat. Musika mota bat. Ze pixka eta aztertuta talde pankeak egiten zutenak, ez zuten egia zan da, ezer asmatuta ez zegoen ezer egiten. Egiten adiez, rock mota hori izan edo kantuak 2 minututakoak eta bar, roka hasi zenean olako kantuekin hasi zen, ez? The Sonics entzuten baldin baduzu, 1949ko diska bat olako kantuak daude. Alegia, Sex Pistolsek eta horiek ez zuten ezer asmatu. Orduan, benetzako pankeak zeukana eta daukana, oraindik ere, da espiritu bat, alegia, egin zazu zuk zeuk. Hori da netzako pankearen oinarri filosofikoa, bueno, oinarri nagusia. Bai, Eh? funtsa. Ordu nik uste dut filosofia horren araberako diska badela. Bai. Hau. Nik filosofia horren arabera egin dudala. Alegia, nik neuk kantak egin, grabatu, diska kaleratu, produzitu, bueno, produzitu, zan edo, ez artistikoki, hortan Ibon eta, Patese Ibonek eta Anderrek egin zuten lan, gehien bat, baina zan edo, ba, hori, dirua Bai, eta bai, bai. fabrikara joan, ni inoiz Bai. egin ez dudana. Bueno, askatasun bat ematen du, ez? Bai, noski, askatasun bat ematen du eta burua hauste franko. Digan bi, digan bi, digan bi, digan bi, digan bi, digan bi, digan bi,
Gitarra espainola batekin, hasieran, gero, bueno, Ibon nelaguna da aspalditik, eta, bueno, pues, biok, hola, abotzak, eta, zeak, eta gero ja proiektuan Maite sartu zan txelorekin, eta orduan, bueno, Ibonek pianoa hartu zuen, eta, bueno, ba, gauzak, hola, pixkanaka, mamitzen joan ginen, eta bai. Aipa dezagun, Maite, Arroita Jauregi dela, txeloa, ahotsak, melodika eta pianoa jo dituna. Hori da. Eure taldearen erdia. Bai, hori da. Eta Ibon Rodriguezek, pianoa, gitarra, ahotsak eta kalimba. Bai. Eure taldearen beste erdia. Bai. Bueno, beste erdia. Bai, beste erdia, bai. Taldearena, bai. Bai. Eta proiektu osoaren, 123? Bakoitza. Norke... Edo ze porcentai jarriko dut. Bueno, nik esagun nuke, kantak nik egin ditut, baina gainerakoan nik uste dut pertsona importantena, naiz eta Maitek kriston lan egin duen, eta nik Maite dut egin duena, eta estimatzen diot. Izugarri. Baina diskau ez legoke, Ibonik gabe. Bera izan da batez ere pertsonalki bultzatu nahuena hau egitera. Nik egia izan da aurreko esperientzaren ondoren ez neukan bateko gorik musikara botatzeko, edo diska bat egiteko, edo jende aurrean aritzeko. Eta orduan, irten baldin banintzen zulordatek, berari esker irten nintzen, bai. Eta orduan, ba, bera gabe txandizkerik erongo. Gure arteko lizkarrak ez dira zokoak, aspaldian hasi ginen elkarri dituika. Jotzen zaitut, jotzen hauzu, elkar jotzen dugu, kolpeak dauzkagu orain. Lazarik goxoenak ikurtzuri Saritan alegin duta ezi inoiz gortu Oinaztearen nokarriak Dekantzak dira Minaren deia uzena da Errazi ez diezina Entzun orduko bagoaz Bere kostalderantz Ikurtzuri Bioleloak Ikurtzuri Iria barra eta hitzei dagokionez, ze ohikoan bezala, euk egin ditu kantu osoak, bai, kantu musika eta hitzak. Musika eta hitzak, ez duk normalean erabiltzen besteren hitzik, eta... Ez. Nik beti musika egiten dut den dabizi, eta gero hitzak ez dakit inoiz, zertaz, kanta idazten aztena izenean, ez dakit inoiz, ez duk, normalean ez dakit zertaz izango den kantua. Kantuak berak, melodiak berak eramaten hau hitzetara. Eta zer esan nahiuen itzen mailan diskontan? Zein da... Nora eraman naute, melodia... Bai, nora eraman naute, edo... Bueno, ba, batez ere... Gero begiratuta zer ikusten duk, ze lurralde? Ba, nere lurraldea. Alegia,
nere auleziak, nere akatzak, nere ametzak, nere zaputzak, hori dena. Eta gero gai unibertsalak, betiko gaiak, behin eta berriz erabili izan direnak artean mundua denetik, eriotza, denboraren iragaitea, bueno, gai nagusi potoloiek. Europa du bere ordezko Mataleak ere nola espada Ordezka daitezke haize aski Ezagutu arte hortan nengo Zu ezagututa ez ordea Behar zaitut orain kagartu Zuak oksigeno bezain bat Alein duzan nahi zu ez matatzen Alegin izan naiz bainan ferdi Emotzi zinbait zaitu nigandi Berezia zara eta parta Arribitzi eta narribitzi Aietako edo zein bezain edertza Zan zaitu bete deni Zuita zela galduta nintzen Eta arez gero preso nauzu Katedatik askatze aldera Horrokatu izan naiz joetazu Alegin izan naiz zu ez maitatzu Alegin izan naiz zu dazazten Alegin izan naiz baina ferdu Ba, pentsatu nun emeaken azken diska deitu zala gor eta orduan ez dakit zergatik egin nuen lotura horrekin gorra izea eta bueno, segure azken nire belarria ez dago ez dabilelako azken bola oso fin orduan segure azken hortik dator gorra izerena nire neure gorra izetik Lapurra eta bizitza